Okupazioa Larraineko ama eskolan murgiltzea plantan ezartzea exigitzeko. Hezkuntza Nazionalak erantzunik emaiten ez duela salatzeko eta mespretxu horri ekimen kolektibo batekin erantzun nahi izan diote. Arratsaldeon ikusentzuleok okupazioak Larrainen eta Irisarrin eta beste hainbat eskoletan ere ekintzak egin dituzte sustengua adierazteko. Bestalde uztailaren 23an Ipar Euskal Herria blokatzeko deia egindu jada Bakebideak eke. Prozesuaren blokeo judizial eta politikoari blokeo geografiko batekin erantzunen diotela azaldu dute eta ekimenaren xehetasunak eman dituzte jada. Asteragoaz. Larraineko eskola okupatu dute gurasoek, izan ere duela urtebete baino gehiagotik galde ofiziala egiten ari dira murgiltze sistema plantan ezartzeko Larraineko eskola publikoan. Zehazki 2021ko barantailaren 10an izan zen biralia. 4 eskolako lantalde batetan sartuak ziren, Idauzemendi, Hortzaize eta Aierrarekilan. Azken hauena onarturik izan zen, ez ordea Larrainen. Badize urte bat eterdi hasigie da dejaik ofizialki galtuan egiten, aitetamen osua sinadua badugu, aitetamako prestia ben haurak segidezen murgiltze sistema, sustengia osua badugu aitetamena, eta protokola guztia bete dugu, iken dugu nula eran inspekzioa jinik, ikusteko eia etude fezabilite hoi giten ahaltzen ez Larrainen murgiltze sistema. Guk hor betatzen titugu, badizu memento bat eta benalde zizuga japosuk. Errektoresa, inspektorea, hori da administrazioa. Eta administrazioa da podere politikoan zerbitzuko. Beraz blokajeak, obstakuloak dira beti politikoak. Politikoak dituzte behar hartu erabakiak, administrazioak egin ditzan. Beraz, alde hortatik intzeu hainitz egin dugu, hainitz aldiz ez dakigu non den geldiarrazlea, baina politikoak emaiten badu ordena administrazioari egiteko, haiek dute ardura gizarte bat edo jendarte bat egiareiteko hobetzeko. Abenduan murgiltze sistema eskola guztietan permititzen zuen ministeritzako zirkularra iritsi zen eta informazio guztiekin gehigarria egin zuten urtarrilean. Baina oraindik ere egiazko arazoa zein den galdetzen dute gurasoek. Borrokatzen gerota gehiago aurrakukan izan nezaten hemen ikasten eta beldurgira bai gure eskola zerratzea estea eta nola eskola bat herri batean bizia den beldur gira. Eta jakin behar da nola zaila izaiten alden bakarrik jaustea zeten horretan iratzari behar dien haurrak bakarrik atajatzera joaiteko. Eta bon, ere erriko bizia txikitzeko. Eskola bat erriko bizia da. Berdetiak hantian bat tutugu klase bertala beste egiteko, horro bat tutugu heben, justo erregentz bat beharra bat dugu, eta dretsuak bat tutugu besten giza, murgiltze sistema, erregentzak erraiten bat du. Antolatzen ahaldila gue klasan, ez zizugu komprenitzen nula oztopo hoi bat dugu. Guk erantzunkizuna da, eben biziaraztea herri hau. Herri honek badu lotura bere hizkuntzarekin Euskara beharrezkoa da aur guzientzat eta beren interes gehiena hori da, zeren eta behar ahal izan dute beren bizian erabili Euskara beste hizkuntza bezala, jakinez gure auzoetan ofiziala dela Euskara. Eta nahi baldin badute harat joan lanerat edo bere harreman sozial-ekonomiko eta arrastakoan egiteko, bere interes horrokorra, aur bakoitzaena da Euskara menperatzea. Galde bera dute Irisarrik eta Barkoixek eta bertan ere antolatu dira gaur okupazioak eta beste hainbat eskoletan ere sustengua adierazteko ekimen berean hartu dute parte. Eta lortu arte mobilizatzen segitzeko asmoa azaldu dute eta bisu eman dute ez dutela oporrik eginen.
Uztailaren 23rako Bakebideakek prestatu duen mobilizazio egunaren berri eman dute. Izan ere, egun horretan, Ipar Euskal Herria osoa blokeatzeko deia egin dute, hain zuzen, Frantziar gobernuari euskal presoen auzia desblokeatu dezan exigitzeko helburuarekin. Azken audientzien baitan, Jon eta Jakes ez dituztelakotz askatu. Egan aginuen argiki, urte astapenean, apirilean abisua pasatu aginuen, espero genuen prozeduren baitan keinu bat eginen zela, keinua ez da egin, odan dagoen blokeo juridiko politikoari, guk blokeoarekin erantzuten diogu ere bai, udabetean Ipar Euskal Herriko blokeo bat antolatuz. Jon Parot eta Jakes Esnalen prozesuetan blokeo judizial eta politikoari blokeo geografiko batekin erantzunen diotela adierazi dute. Egun osoan eta lurralde osoan 10 hitzordu finkatu dituzte. Baionan, Miarritzen, Bidarten, Ziburun, Pausun, Azkainen, Ezpeletan, Donibane Garazin eta Maulen. Kostaldetik Barneka aldera, oda 3 herrialdeetan helburua da paralizatzea egun hori, da noski bertako jendearen gana iristeko alegin guztiak egingo ditugu lehenago, jendeak uler dezan. Lusoko plazan egindako elkarretaratzean adierazi dute determinatuta daudela kosta ala kosta blokeatzera joanen direla eta prest direla egon daitezken polizia eta atxiloketei aurre egiteko. Kolektibitate ezberdinetako hautetsiak mobilizatu egin dira. Oraingoan engaiamendu edo urrats bat gehiago galdegina zaigu, baina galdegina zaio jendarte osoari eta engaiamendu horri lotuko gira uztailaren 23an. Guretzat luso izan delakotz eta delakotz uste dut orain memoria kolektiboan engaiamendu hartze handia eta arriskatze handia. Eta gaur hemen izatea, bada ere adieraztea arriskatze maila berdinarekin bagoazela uztailaren 23an, determinazio berdinarekin nahi dugulakotz, luso izan zen bezala, 23ko, uztailaren 23koa desblokeoaren bidean jartzen gaituen ekimena izatea. Euskal Herriko pentsionisten mugimenduak txirrindula ibilaldi bat antolatu du, erretreta pentsio duinak aldarrikatzeko, zaintza lanak partekatu eta zerbitzu publikoak defendatzea eskatzeko. Ipar Euskal Herritik ere pasa dira eta lab sindikatuak ongi etorria egin die Baionako herriko etxearen aitzinean. Helburua Hego Euskal Herriko pentsionisten mugimenduarekin hitz egin eta dinamika berriak sortzea hurrengo hilabeteetan. Mozioak aurkeztu ditugu udaletxetan eta bar. Eta orain egin dugu ekimen hau, herrialde guztietatik pasatuta eta baita ere Lapurdete, Baiona dalako hiriburu importanteena. Eta hemen anai arreba gera danok eta pausoak eman behar dira. Orduan etorri gera bizita bat egitera. Badakigu hemen sistema pentsioa apartekoa dela, beste arautegi batekin antolatuta dagoela eta badakigu hori berdin da, baina hemen ere beharrak badira, badakigu beharra direla. Eta jarretu behar dugu gizarteak duintasuna lortu dezan. Ekainaren 13an Donostiatik atera ziren eta Azpeiti, Ondarru, Zornotza, Plentzia, Bilbo, Amurrio, Gasteiz, Altsasu, Iruña eta Beraren ostean Baionara iritsi dira. Gaurko etapa Baiona Irun izanen da eta bihar amaituko da Irunetik Donostiara iristen. Ikusentzuleo kostirala iritsi da eta beraz asteburuko planak proposatuko dizkizuegu. Aroa ez da oso ona izanen baina gogoa edukitza da garrantzitsuena, beraz hori zuen esku eta planak proposatzea gure esku lehen plana. Aitor, zein izanen da? Bueno, asteburu betea daukagu, herrietako festak hasi dira eta hori nabari da eta gaur gauean hiriburura joango gara izan ere, gaur gaueko 10:30 plazan esne beltza izango dugu, oratu Xabi Solano buru duen taldea, plaza asko ibilitako taldea dugu, oso ezaguna, Xabi Solano Hernaniarra, beste etzaki taldea, de Solanos Lauritzal, musikari aski ezaguna eta bere musikaz gozatzeko parada izango dugu, eta berarekin batera, holtza konpartituko dute Geraldo Esego, Juancho Eskalari eta Modus Operandi.
hiriburu bertan jarraituz, baina hau ja bihar arratsaldean beste talde gipuzkoar bat izango dugu, naiz eta taldea Bilbon sortu zen, Bilboko giro unibertsitarioan sartu zen, untza, musika alaia, trikitixa, biolina, bian hasten dituen musika, Bilbon sortu bazen ere esan bezala gipuzkoarra, eta hau bihar arratsaldean gozatzeko aukera izango dugu hiriburuko plazan erea. Mila esker Aitor, eta asteburu honetan ere, bi ikastola haundik eta garrantzitsuk festa haundia eginen dute, 50 urte betetzen baitituzte aurten Garaziko ikastolak eta Hendaiako ikastolak. Aurten, urte guztien zehar egiten ari dira ekimenak, otsailean hasi ziren Hendaian eta uztailera bitarte hainbat ekimen antolatu dituzte, baina esan bezala besta handia bihar ospatuko dute, bazkaria, trikipoteoa, aurrentzako jolasak, zea maiz eta matraka band Gaztelu Aretoko goiko gelan, 12 euro aurrez eta 15 euro bertan. Eta Donibane Garaziko ikastolak ere 50 urte betetzen ditu, besta egunean 11etan soka dantza Garaziko karriketan, 12:30 goiti zintzur bustitzea eta ondotik bazkaria, eta 5:00 goitik kontzertuak, hauek doainik izanen dira kontrabanda Laparrak, Kistaklok eta DJ Xabi. Beraz, asteburuko planak jada proposatuko dizkizuegu, zuen esku, hau eta gozatzea, profitatzea, igandean itzuliko gara astekariarekin eta gaurko saioa untzarekin amaituko dugu.